kanpo kontraren lojasela funda edo, zelan ikusi izan? Ondo, urteote apurka-apurka abdon nire martxe, eta gero, ja, bueno, bide ezagunetan, jente ezagunaz, ba, guztora, disfruta bendo, eta buelta hori txen bai. Lehenokotik okuz utxalo, urtera, maia ikartezan zeu zatu zela? Bai, bai, pasa niretako, guztia hau, plaza nabete eta rampatik urtenean, jentean atxalokao, enten, emozionan die. Zutzako errezago izen da igual bestintzako, baina ose hau konek bidik zautu duzun behometatik, ose? Ba ez, bidik zautzie ba, bai, bajatzeko eta bai, igual ba, bentaji, baina errezago ez, azkerien pealei barri nion bijako eta izen da nola politxago ez, azkerien etxeko bidetan ibiltzio, enten politxeak entzago. Da zer pentsetan guza? Harikuti o amendik pasatzen? Ez, bat ez behar disfrutetik ez, begire jun azkin dagoen bidezkinetan, bai, bizkot jun bai ez, aldoten bizkotren idot, baina bide batez, ba, bueno, disfrutetan da oinat dein duten dana, ba, merez izan da gela ez, unha abdeltzik. Orokorrin itzulize, zelan gondan? Ez toz duten nahi nahi moduen, ez da, lehen gaztiga isoiko onda pixkate hau luitzin hau, eta ibilina eskapada gartu nahi zen da, baina ez toz duten da, bueno, peniaz, baina bukaera honegaz, ba, bentan, disfrutot. Zeu ezaz ondotuko, baina behin gozatik eta holan, danak zeu gazapen dira. Ba, jentian aldetik egizton babes eukioz eta anima hona eta opera eta nahi txea horrein jundez asko disfrutaut. Eta taldiek, zelan ikusiozu? Taldiek berantzera, ez. Nahi gen duen jo piskat txartu hasi ginen, alergisakin batzuk, ni gaixoik onda. Baina, bueno, azken nien omarren maliotorregaz eta, ba, bueno, itxuratu dugut, bueno, nahi kondo. Oin zen dizu proiektu? Bixerre zornotzan korritzen dugu eta gero azte bete libre duk edo urrengo aztien Italian, Trentino. Iza ez da deskantzetan postirik? Ez, Trentino duk edo, gero handik bi egunera frantzin beste bat, gero jazturia ez denak segiduen. Eta